Kaixo, Gabon eta ongi etorriak Hamaika Telebistako kultur zulora. Bagaude hemen zuekin beste aste batez, eta nola ez, gaur ere literatura gomendioak ekarriko dizkizuegu. Gaur Gileren eskutik, berak ekarriko dizkigu gaurko gomendioak, eta gainera gaurkoan hasteko daukagu gomendio ausarta, ezta gogorra, baina ausarta esango genuke. Bai, gaur lehenengo liburuan bidaiangoaz Afganistanera. Atik Rahimiren La piedra de la paciencia, Sangue Sabur, idazle Afganistandarra jatorriz, Parisen exiliatua aspaldi, eta bere birugarren liburua lehenengoa frantsesez idatzitakoa. Lehenengoa apurbetitze egingo dugu Rahimiri buruz, hau gizona da etxe honekoa esaten dana Afganistanen, aita erregearen zerbitzuan zegoena, eta Sovietarren inbazioan alde egiten duena Afganistandik. Han burutu zituen literatura frantses literaturaren ikasketak, eta Sorbonan, Parisen, zinemagintza ikasketak burutu zituen. Gizon jantzia orduan, ez? Bai, gizon jantzia, eta gaur ere ikus-entzutezko industrian eta literatur industrian murgiltzen dena. Kontaktu handian Afganistanegaz, Estatu Batuarren inbazioaren ostean, hobeto esan da Talibanak boteretik urten ostean, hainbeste proiektu bideratzen ari dana telebista munduan Afganistanen, eta horrek egiten aldotzona da Afganistaneko errealidadeagaz kontaktuan egotea. Naizta, esatut, proposamena ausarta dela, zukasieran gogorra dela esan didazu, pizkat gaur egun oso garaikidea den, baina lantzeko zaila den gai lantzen duelako, ezta? Bai, lehenengo tamin esan behar da, naizta gogorra izan oso lan ona dela, eta saritua izan zala 2008 urtean Goncourt sari prestigiotsuagaz Frantzian, beraz zeo zer badeko. Jorratzen duena da emakumearen egoera, kasu honetan Afganistanen, baina berak hasieran esaten duen bezala, Afganistanen da, baina edozein lekutan izan zitekeena. Esangurote deskribatzen dena, ez da Afganistanen edo mundu musulmanean bakarrik gertatzen dena emakumeagaz, edo munduko edozein lekutan gertatzen da. Sangue Sabur, persiar mitologian harri magiko bat da. Eta harri magiko hau da entzuten dituena pertsonak beste inori kontatuko ez lizkioken sekretuak, frustrazioak, egiak, barne-barneko gauza guztiak egun batean eztanda egiten duen arte. Eta egun horretan persona liberatu egiten da, bere gaitz guztietatik, persona libre geratuten da. Eta kasu honetan emakumea dan protagonista dago konbatiente islamiar batekin eskonduta, eta konbatiente islamiar hau eroia bere garaietan buruan tiro bat hartzen dut koman geratuten da. Orduan, esan dugun alez, kokatu iten da, Sovietar inbazioaren ostean, Afganistan gerra zibilan, fakzioen arteko gerra zibilan dauen artean, eta emakumeak dekoetxean gizona koman. Orduan egoera latza da. Eta hasten da, topatzen du Andreaskoak bere Sangue Sabur bere gizon komatosoan. Orduan, gizonak iruntzi beharko ditu emakumearen frustrazioak, emakumearen egiak, emakumearen bizipen guztiak. Ez dizugu amaiera kontatzea eskatzen, baina zer esan nahi duzu apokalipsia datorren horrekin? Apokalipsia, munduaren bukaera. Hemen ikusten duguna liburua biluztu barik, ikusten duguna da, lehen esaten genduna ez, Afganistanen bakarrik emakumearen egoera, baina Afganistanen seguruenik apurbeta areagotuta erligiotasun erradikala boterera edo botere usinaren ondora haiegetan danean. Egin nahi dizut galdera handik askotan pentsatu dudalako, hemen daukagu esan duzunagatik emakume baten barruko historia kontatzen duen lan bat, askotan esaten da
horrelako lanek emakumeentzat eginda daudela edo, baina kasu honetan gizon batek kontatzen digu. Heltzen da, uste duzu, emakume horren barneko mundura? Nik uste dut baietz, ze azken finean emakumea hain alderatuta dagoen gizarte batean gizona ere alderatuta sentitu behar da. Esan gurote gizartea guztien zera bat da. Eta nik uste dut bai haiegetan dela emakumeak sentitu alduen frustrazio horretara. Uste dut, nik... Irakurle bezala? Ba, irakurle bezala. Ailegatu zaizu, ez da? Bai, nik ez dut bizi izan holango errepresiorik bai ohitura aldetik, bai erlijio aldetik, bai politika aldetik. Baina horra adibidez, egileak kasu honetan badago liburuan zati baten non sexu frustrazioak adierazten dizkiona andrazkoak gizonari, eta hor lotuten da beste pertsonai batzuen gizonezkoak sexu frustrazioetan. Beraz, horregaitik esaten nuen, emakumea baztertua dan artean ez dago be gizona baztertua. Bueno, eta hemendik urruneko mundu batera joan gara, edo, bueno, behintzat komentatu nahiko nuke, ze oso nik uste dut interesante izan daitekela liburu honen sorrera Afganistaneko poetisa baten hilketaren ondoren abia puntuan jartzen da. Emakumezko bat oso kultoa, eta gizona ere oso gizon kultoa, tertulia literarioak, kultura ekintzak eta bar egiten zituena, baina egun baten emakumezkoaren familia doa senarraren gana eta esaten dio, zelan itxiten dozu andrazko hau kaletik ibiltea txakur bat bezala. Eta orduan gizonak etxean lotu beharrean hil egiten du. Orduan egileak bera komentatzen du liburu honen egitura guztia aldatu zala. Bale, bueno, hori ez, pizkat esan nahi nuena da, honek gugandik urrun dagoen mundu batera eraman gaituela, baina gero hor badaukagu, betikoa oso ezaguna eta aurkezpenik beharrez duen autore baten lana, Joseba Sarrionandiaren Lagun izoztua. Bai, bueno, euskal klasiko moderno bat, esango nuke nik uste dut azken urteotan euskal literaturak jatorriz eman duen seguruenik liburu honenetarikoa. Joseba Sarrionandiaren lehenengo helduentzako eleberria, oso hurbiletik ikutzen gaituena, nik uste dut apurbete bilustuz liburua 3 narrazioetan zatituta, non apurbet ikusi geinkeen bai herri honen geroaldi hurbil bat, gaur egun izan zitekenaren beste zati bat, eta guztiz fikziozko geroaldi bat. Ez daukadana zer ikusirik, baina gogoetarako be emoten duena. 3 narrazio esaten nuen bezala, narradore desberdinekin, oso ondo arilkatuta 3ak. Euskal errefusiatu politikoak dira protagonistak, euren bizipenak. Apurbet mamian sartuz Euskal errefusiatu politiko bat, Nikaraguan, izoztuta geratuten da, berba egin barik, gogorapenik barik, izoztuta. Orduan haren postaria, euren postaria, errefusiatuen postaria, bere biladoa hortik ateratzeko. Orduan pasatzen gara gizon horren haurtzarotik kalaportun, gizon horren bigarren narrazioan, gizon horren desizosketara, desizosketara, eta 3. narrazioan, liburuan bertan esaten den narradore oroiakile batek zer gertatuko den sendatu ostean kontatzera. 3 oso ondo lotuta, salto egiten duena, irudiz betea, metaforaz betea, guztioi nik uste dut, nik ezagutzen ditudanen artean, irakurri dugunen artean,
guztiok konklusio desberdin bat atera dugu liburutik, beraz ez da seinale txarra. Irakurri beharreko, nik uste dut ezin dana kontatu, irakurri beharreko liburu bat da. Zuk esan dozu hasieran, zuk pentsatzen dozula, eta bai ikusi genduen atera zenean, azken urteetako liburu honenetarikoen artean, edo euskal literaturaren barruan liburu honenetarikoen artean sailkatu zutela, eta agertu zenean, goratzen dut, merkatuan oso gogor jo zuela. Zergatik uste duzu igual hain gogor heldu dela jendearen gana? Nik uste dut lehenengo eta behin literatur kalitatea izugarria duelako. Eta hori liburu batean oso importantena ez bada. Gero, egilea oso ondo ezaguna Euskal Herrian, bere lenguaia, bere hizkuntza jolasak, bere irudiak, bere metaforak, guztiok ikutzen gaituena. Eta gero, bebai, euskal literaturak ez duelako hainbeste produkzio, kalitatezko produkziorik nolango liburu bat itxi aldogun pasatzen euskal irakurleok. Eta nik uste dut horrek izan daitezkela purbet arrazoiak liburu honen arrakastarako. Bueno, ondo badri itzazu honekin amaituko dugu, gaur bi lan potente ekarri dugu, bat euskalduna eta merkatuan gogor jo zuena, oso ezaguna, eta zuk esan duzu bezala literatur mailan maila handiko lana dana, eta bestea igual indartsua izan daitekena gaiagatik eta gaia lantzeko moduagatik, La piedra de la paciencia, Samuel Sabur, Atik Rajimena. Honekin agurtuko gara gaurkoan, eskerrik asko Gile. Gustatuko litzaidake komentatzea egile honeri buruz, gizon honek beste lan bat dekola idatzita eta zinemara berak pasatuta, Tierra y cenizas, Canneseko festivalean saritua izan zana. Eta orduan ikuste dut egile hau jarraipen bat egiteko moduko egilea dela, orain bere nobedade bat atera da, El regreso imaginario, eta beti ere, zuk esaten zendun urrin deritzoguna ez da nahin urrin eta merezi duena jarraipen bat egite. Eskertuko dute gure ikusleek zure gomendioa, horrelako gauzak askotan ez badizkigut ere aurkezten ez ditugulako ezagutzen. Orduan, badakizue, alde batetik Lagun izustua, bestetik La piedra de la paciencia, hauek dira gaur ekarri ditugun gomendioak, baina datorren astean seguru gehiago izango ditula. Eskerrik asko gurekin egoteagatik. Thank you.